azaroaren 25a emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta indarkeria simboliko lehun maltzur eta ia ikustezin horretan jarri nahi dugu arreta. Zeinaren gainean eraikitzen baitira emakumeen identitatea eta era berean emakumeen aurkako indarkeria psikologikoa zein fisikoa amideratzen ditu. Indarkeria simboliko hori ideia okerretan oinarritzen da, baina ideia horiek oso zabalduta daude eta naturaltzat hartzen dira. Esate baterako, ordu eta leku jakin batzuetan emakume izatea arriskutsua dela. Sexu eraso bat baino ezer larriagorik ez dagoela barneratzea, baina emakumeak ezin direla jaso eraso horietatik babestu. Beldur izatean ikastea eta euskor sentitzea, babestu izan behar izan sentitzea, naiz eta inork ez adierazi zeri edo nori izan behar zaion beldur. Lotxatua edo errudun sentitzea, sexu eraso bat jasan izanagatik edo tratu txarra jasan izanagatik, eta nahiago izatea hori justifikatzea edo ukatzea gaia onartu eta kritikatu beharrean. Emakumeen sexu askatasuna provokazio sexuala dela ulertzea, eta gizon batzuen jokaera erasotzaile potentziala justifikatzen duena uste izatea. Edo pentsatzea bikote barruko kontrola eta jeloskortasuna maitasunaren parte direla, eta bikotea saiatuz gero maitasunagatik aldatu daitekeela. Emakumeen aurkako indarkeriak izaera fisikoa, sexuala edo psikologikotik haratago, ekonomiko eta sozial izaera ere badu. Are gehiago, krisi garai hauetan non. Hainbat ordezkari politiko, agente sozial, judizial eta komunikabideren aldetik egindako adierazpenak emakumeak herritar tutelatu gisa eta norbere bizitzaz erabakitzeko ahalmenik gabe kokatzen dituztelako. Zerbitzu publikoen murrizketek bereziki zaintzari dagozkionak indarkeria arriskua handitu dezaketen vulnerabilitate egoerak sortzen dituzte, obedientzia eta sumisioan oinarritutako harremanetan hain zuzen ere. Beraz, guzti honen inguruan lan egin ahal izateko, Ordiziako udalari emakumeak zenbait tresnaz jabetzeko aukera emateko eskatzen diogu. Gaitz hori prebenitzeko eta nork bere burua defendatzeko. Berdintasun batzordeak, Ordiziako emakumeak eta herriko taldeak agente aktiboak izatera animatu nahi ditugu. Emakumeen ganako edozein indarkeria mota errefusatu ditzaten eta horren aurka modu individual zein kolektiboan gurekin batera lan egin dezaten. Horren guztiaren jakitun, Ordiziako berdintasun batzordeak animatu egiten ditu herritarrak eta oso modu berezian, herriko neskamutilak emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta egingo diren ekintzetan parte hartzera. Indarkeria horren aurka modu publikoan arreztera. Punto lila erabiltzeko gonbidapena egiten du, emakumeen ganako indarkeriaren aurkako simboloa den aldetik. Horretarako, udalak banatutako puntu lila daramaten kartelak begi bistan jartzea animatzen zaituztegu, mezu hau zabaltzen laguntzeko.